Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula, jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure graziak ez gaitzala utzi. Zure zerbitzuan erabat zure babesa senti dezagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainkotarrere bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Daniel profetaren liburutik. Egun haietan Azariak burua altxatu eta honako otoitza burutu zuen. Ez gaitzazu erabat utzi zure izenaren maitasunez. Ez hautsi zure itunik. Ez kendu guri zure errukia. Abraham zure lagunaren maitasunez. Isaak zure sarbitzariaren maitasunez. Israel zure santuaren maitasunez. Haie hitz egin zenien eta agindu haien ondorengoak ugariak izango zirela, zeruko izarrak bezala, itsasoko ondarrak bezala. Orain ordea jauna, gu gera beste edozein herri baino txikiagoak. Orain, mundu osoan humilazioa jasaten ari gera, gure pekatuengatik. Orain ez dugu, ez printzerik, ez profetarik, ez bururik, ez sakrifiziorik, ez oblaziorik, ez intzentsurik, ez gure lehen gaiak zuri aurkezteko tokirik eta errukia arkitzekorik. Gure bihotz, humilez eta gure izpiritu apalez zezen edo aharien holokausto bat bezala, edo milaka arkume bezala hartuak izan gindezke. Halakoa izan dadila gaurkoan gure sakrifizioa zure aurrean, eta atsegin izan dezaizula. Ez baitago inongo tristurarik zuregan konfiantza dutenentzako. Orain, bihotz-bihotzez zuri jarraitzen dizugu. Zuri beldur dizugu eta zure aurpegia bilatzen dugu. Ez lotsatu, ez lotsez gu bete. Egin ezazu gurekin zure bihotz zabalak eta zure errukiak agintzen dizuten bezala. Salba gaitzazu jauna eta zure izenari aintza eman. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitxo haren nahian. Zoazte pozik haren gana, gora eta gora hari kanta. Kanta jaunari lur guziak egin alaitxo haren nahian. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristo gure jaunaren evangelioa San Mateoren liburutik aintza zuri jauna. Aldi hartan, hurbildu zitzaion Pedro Jesusi eta galdetu zion. Jauna, nire senideak bide gabekeriaren bat egiten badit, zenbat aldiz barkatu behar diot. 7 aldiz.
Jesusek erantzun zion 7 aldiz ez, baizik eta 7 7.000 aldiz. Hain zuzen, bere morroiekin kontuak garbitu nahi zituen, erregerekin bezala gertatzen da zeruetako erreinuarekin. Kontuak garbitzen hastean, dirutza izugarria zor zion bat ekarri zioten. Eta nondik ordaindurik ez baitzuen, bera eta emaztea, seme-alabak eta zituen guztiak saltzeko agindu zuen nagusiak zorra ordaintzeko. Morroiak orduan nagusiaren oinetan auspezurik arren eta arren esaten zion, emaidazu hastia eta dena ordainduko dizut. Nagusiak errukiturik dena barkatu eta libre utzi zuen morroia. Baina morroiak berak irten orduko diru apur bat zor zion beste morroi lagunarekin topo egin zuen. Lepotik heldu eta ito beharrean esan zion, ordain iezadak zor didana. Lagunak oinetan auspezurik arren eta arren esaten zion, emadak hastia eta dena ordainduko diat. Baina besteak ezetz eta joan eta kartzelan sartu zuen zorra ordaindu arte. Beste morroiak gertatu ikusirik biziro atsekabetu ziren eta nagusiarengana joan eta gertatutakoaren berri eman zioten. Orduan nagusiak morroiari deitu eta esan zion, morroi gaizto hori, horren besteko zorra barkatu diatnik, eskatu dira alako, ez alzen bidezkoa, hi ere, eure morroi lagunaz errukitzea, ni itaz erruki nintzen bezala. Eta nagusiak haserre bizian, borreroen esku utzi zuen zor guztia ordaindu arte. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Eta gure eskariak egingo ditugu, oso bereziki gaixorik dauden guztien alde, etxeetan dauden guztien alde, jangoikoak indarra eman dezaien, jangoikoak osasuna eman dezaien. Baita ere, epidemia hau lehenbailen geldiarazteko aukera eta neurriak eta hartu ditzaten gure agintariek eta haiei jangoikoak argia eman dezaien. Baita ere, Elizaren aldetik modu egokian jokatzeko eta laguntza eskatzen diegu baita ere eskatzen diogu jangoikoari lana arriskuan duten guztien alde, jangoikoak danoi osasuna eman dezagula lan egin ahal izateko eta lana bizi ahal izateko. Eta gure hildakoak ere gogoan hartzen ditugu, gaurkoan bereziki nire ama, Maria Jose, kontutan hartzen dugu bere urtebetetzea izango zen egunean jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Eskar dezaiogun jaunari entzunaren jauna. Atoz pekataria, atoz eleizara, jangoikoaren itza gogoz aditzera, gogoz aditzera. Senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Emaiguzu jaunak, sakrifizio honek gure salbazioa gogora ekartzen duen bezala, gure pekatuetatik garbi gaitzala, eta gure gana zure laguntzak harturatu dezala Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu jangoiko ahal guztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza. Beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina,
eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusiak hartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere, zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritu exuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saduz denean eta bere gogoz gurutzera zehoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kabizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berrita betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulago, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez, guten tal diraraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esnada apostoluei pakea duzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei.
eta zure gogoatan bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Ona hemen Jainkoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Sakramentu hontan parte hartzeak jauna, gure kristau bizitza areagotu dezala. Gure pekatuen ordain izan dadila eta zure babesa eman dezaigula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela Jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak Jainkoari. Egizuzuk Maria, gugatik erregu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu. Eriotzak orduan, ez gaitezen galdu.